Gorka Arnadillo naiz, 19 urte dazkat, da saustarra naiz, baina hori joan bizi naiz. Altzako Instituto la Construccionen ikasiet, nik eman dituten kurtsuak izan dira acabados de construcción eta albañileria. Acabadosen barrenen ikastea empapelatua, pintura, azulejaua eta pladurra. Imitación de madera, imitación de piedra, albañileriako ziklo erdian ikastea ladrillo karabista jartzen, gero paretak altzatzen, logikamente, kubiertak, izango zana teleratua eta hori dana. Albañileriako beste puntua daka, gruistako karneta ateatzeko opzioa daka zure bai, nire ustez pena merezi du da. Akabadoseko praktikan, ibili nintzen Zarautzeko pintura enpresa baten, inu deto izango zena pintatu, empapelatu ere bai inu pixkat, pintura munduan sartzean dana. Leonardo programakin kanpoa juteko aukera, emango bazien, segurazki baietz, jungo nitzala, guztu gaina. Pixkat zabaldut esan mundura da. Nerekin batea ziklo hauetan neskak, nik behintzat ez ditut ikusi. Nire ustez gai badia, berdin, ibiliko zian. Tema da pertsona nolakoa dan, balillo uno, ez dut balillo. Espalin bakazu gauza seguru, edo unibertsitatea jun, o superior batin, edo ziklo erdi bat, o nire ustez aukera hona da ziklo erdi bat itea. Ikasitezu, adibidez hemen lana bilatu iteizue. Zuk unibertsitatea egite bazu, bai, igual gradua hori ateatzezu, baina gero zaude, sin más, como barquito de papel en el agua. Berak lortu du, orain zuk duzu hitza.